Egunon, errekuperazioa prestatzeko hurrengo ariketa, 9. ariketa. Esaten duena butano gasa daukagu, aireko oxigenoarekin erreakzionatu eta karbono dioxido eta ura askatzen dira. Doitu erreakzioa eta zehaztu zen motatakoa dan. Oxigenoarekin erreakzionatzen badu eta karbono dioxidoa eta ura askatu, hori errekuntza da. Bale? Ea, doitzeko lehenengo erreakzioa idatzi beharko dugu. Esaten digu, butanoak, eta formula ematen digu, butanoak erreakzionatzen duela oxigenoarekin. Oxigeno diatomikoa, gas eran egoten dana atmosferan. Eta horren ondorioz, erreakzioaren ondorioz, karbono dioxidoa eta ura askatu egiten direla. Bueno, jarriko ditugu formulak eta gero doituko dugu. Gogoratu, azkena doituko duguna izango da oxigenoa, bai? Bera bakarri dagoelako, beraz, hasiko gara karbonoarekin, hemen printzipioz 4 daude, hemen bakarra, beraz, hemen 4 jarriko genuke printzipioz. 10 hidrogeno baldin badaoz, eta hemen 2, barruan printzipioz 5 jarri beharko genuke hemen. Baina zer gertatzen da, hemengo 4 bider 2 8 gehi 5 8 bider 5, 13, eta ze pasatzen da, 13 dala zenbaki bakoitia eta oxigeno diatomikoa bikoitia da, eta horregatik egiten dana da, 13 jarri aurretik eta 2 honetatik biderkatu aurreko edo beste molekula guztiak, eta 4 agertu beharrean 8 agertuko da, 5 agertu beharrean 10 agertuko da, eta hemen 1 agertu beharrean 2 agertuko da. Eta begiratu egiten badugu, orain doituta dago. 4 bider 2, 8 karbono, 10 bider 2, 20 hidrogeno, 10 bider 2, 20 hidrogeno, eta orain hemen egongo dira 26 oxigeno, eta hemen 8 bider 2, 16 gehi 10, 26 oxigeno. Beraz, doituta egongo litzake. Bigarren atala. Esaten digu, 116 gramo butano erre behar ditugula, eta eskatzen digu zenbat litro oxigeno beharko diren, baldintza estandarretan neurtuta. Gogoratu, oxigeno diatomikoa gas egoeran dagoela atmosferan. Lehenengo pausua beti izan behar da, dakigun datua, kasu honetan 116 gramo butanok, zenbat mol diren. Horretarako, atara behar dugu pausu hau egiteko, atara behar dugu metano molekula batek zenbat pisatzen duen. Karbono bakoitzak, atomo bakoitzak 12 pisatzen du, 4 daudenez, 12 bider 4. Hidrogeno bakoitzak 1 pisatzen du, baina 10 daudenez 10. Bien arteko baturak emango digu, unitate atomikoetan, molekula batek zenbat pisatzen duen. Eta, aldi berean, molekulak zenbat gramo pisatzen dituen. Bal? Orduan, hirukoen erregela betiko moduan, mol bat butanok pisatzen badau 58 gramo, baldin eta daukagun kantitatea 116 gramo baldin badira, zenbat mol izango dira? Eragiketa hau egiten baduzu, atarako zaizue 2 mol ditugula. 2 mol butano ditugu errealitatean. 116 gramo baldin baditugu. Lehenengo pausua, ebatzita. Bigarren pausua. Eskatzen diguna da, zenbat litro oxigeno beharko dugun. Butano guzti hori erretzeko. Orduan, badakigu, bigarren pausua izango litzateke, horra agertzen da zenbakia, baina, hirugarren izango da. Bigarren pausua izango da, butanoaren mol kopurua zehaztuta, beharko dan oxigenoaren mol kopurua zehazte. Konturatzen bazarete, beti hartzen da kontutan, doitzean jarri ditugun, formula bakoitzaren aurrean jarri ditugun zenbakiak.
Kasualidades, 2 mol baldin badira, butanoarenak 13 mol beharko dira oxigenoarenak. Eta bai, azkenengo pausua. Baldin badakigu ja, zenbat mol oxigeno beharko ditugun, atara aldugu erraz, horrek zenbat litro diren. Badakigu, edozein gas, mol batek, edozein gasaren mol batek, 22,7 litroko volumena okupatzen duela. Baldin eta errealitatean 13 mol baldin baditugu, zenbat litro izango diren? 13 bider 22,7 zati bat. Eta hori da oxigenoaren volumena eskatu diguna. Hurrengo ariketa. Zenbat litro ur lurrun sortzen dira 17 grado zentigrado eta 1,75 atmosferatan? Ematen dut nik konstantea errearen balioa atmosfera eta litroetan, eta zeuek batzi behar duzue, zenbat litro ur lurrun sortuko diren baldintza ez estandar hau. Prozesua aurreko atalaren parekoa izango da. Badakigu butanoaren kopurua gramotan eta moletan, baina kasu honetan eskatzen digutena da uraren volumena baldintza ez estandarretan. Beno. Orduan, badakigu 2 mol direla butanoarenak eta erlazio molarra dela 2 mol butanok emango dutela 10 mol ur. Beraz, erlazioa da 2:10. 2 mol bagenituen, orduan 10 mol ur lurrun lortuko dira azkenean. Eta zelan planteatzen da? Kasu honetan, egoera ez baldin bada estandar aplikatu behar dugu formula hau, erlazionatzen duena presioa, volumena, mol kopurua eta temperatura. Volumena da ezaguna. Beraz, berarekin biderkatzen dagoena pasatuko da berdinketaren beste aldera zatitzen. Ikus dezagun, banan. Esan dugu 10 mol ur lurrun lortuko direla. 10 mol bider R, balio hori nik ematen dotzuet 0,082 atmosfera bider litro zati mol bider Kelvin, eta temperatura. Temperatura gogoratu Kelvin eran sartu behar dela, beraz, datu hori Kelvin modura jarri dut, eta hori dena zati presioa gogoratu berdinketaren beste aldetik datorrela. Eta esaten digu, holan baldintza berezi horietan dela, hau da, 1,75 atmosferatan. Mol goian mol zatitzen behan, simplifikatu egiten da, atmosfera goian atmosfera behan simplifikatu egiten da, eta Kelvin goian Kelvin behan simplifikatu egiten da. Da geldituko zaigun unitatea izango da litroak. Biderketak eta zatiketa hau egiten dut, eta emaitza izango litzateke hauxe.